Ikari naiz eta gaurko zaioan gira penjolaz egingo ditugu. Lehenengo jolaza irumarran deitzen da, eta beste kide baten aurka lehiatuko dugu. Bakoitzak kono bat eskuan eramango du eta baloia oinen artean. Helburua kolore bereko hiru kono marran jartzea da. Horretarako korrikan hasiko gara baloiaren jabetza galdu gabe, eta libre dagoen toki batean kokatuko dugu eskuan daukagun konoa. Hona hemen jokoa egiteko truko batzuk. Girapen azkarra egiteko oinen kanpoaldea erabiltzea komeni da. Preziozko jabetza burutzeko oin planta edo barnealdea, motelagoa baina zehatzagoa. Saiatu begirada aurrean mantentzen, txinoa kokatzeko estrategia pentsatzen joateko. Egiteko kapaza gara, orain horiek fitza hauek erabiliko ditugu eta urdinek berriz kono horiek. Bat, bi, eta hiru! Jatuna deitzen da, eta baloi handi bat, eta pilota txikia erabiliko dugu. Aurrean ditugun igelak goze dira eta janaria eraman behar diegu. Hala ere, gure altzorra ezin dugu etxean utzi, beraz baloia oinen arte eraman behar dugu. Helburua igel bakoitzari jaten ematea da, beraz janaria marratik bota behar dugu. Eta gogoratu baloiaren jabetza ez galtzeaz. Bat, bi eta hiru aurrera! Orain beste pertsona baten aurka jolastuko dugu. Bakoitza bere koloreko igelei jaten eman behar die. Aurrera!
Pasetzeko jolaza egiteko, pilota handi bat eta pilota txikiak erabiliko ditugu. Gure basetzea erretzen ari da eta pilota txikiak ardiak dira. Ardi bakoitza banan-banan hartu behar dugu eta beste basetzera eraman. Lortuko dugu gure basetzea erre baino lehen ardiak beste basetzera eramatea? Gogoratu, baloiaren jabetza ezin dugula galdu. Orain, bi pertsonen artean egingo dugu. Bakoitza bere bazerrira eramango ditu ardiak. Prest?